Rialutoz dago, ta ez jaia, ez dantza. Magnetofoi batean, klandestinitatean, Antiguako Elizako sotoan grabatu zituen Imanolek bere lehen lau abestiak. Guretzat lehenengo kanta protestako kantak ziren eta asko esaten ziguten eta bete egiten ziguten. Imanolek plazetan eta abesten zuen eta klandestinitatean edo eskutuan behintzat, ez? Imanol hil zela 10 urte betetzen direnean bere gertukoen testigantzak biltzen ditu dokumentalak. Mistia dela eta paguaz, baltzatuzte, paguaz. Etxekoak eta taula gainean eginiko lagunek josten dute kontakizuna. Lana Manuela bainan, gogorik ez, gogorik ez. Etzun inoiz arrekonozituko inork ezareak utzi zionik. Zentzu hortan nahiko arroa zen. Aita jornala ekarritzian, ama pagatuko dio. Sarriren iesaldia, Joiesen omenaldia eta Imanolen gainbera aztertzen du dokumentalak. Indikan aurrea da, etxioten deitzen. Kontzertu asko galdu eta bapatean ba, geunden lanik gabe. Traidora izatera pasazera eta hori herri honetan oso askotan gertat izan den kontua da. Eta aragiz koloreztatzen. Komplizidade sendua eta komplizidade handiaz uztartu genuen gure harremana, ez? Asko izan zen Imanol guretzat. Ez dugu jairikan behar kantatu zuenetik, ausentzia kantatu zuen arteko evoluzio artistikoa lantzen da. Gaur gauean, ETB-ko lehen kate honetan, Imanol 10 urteko ausentzia.